Bueno, bigarren taldea prestaketa lanetan ari da. Zerdan, bertso zari da, bestrit iza. Hau, ez da, txapela jantziko dute, baina beste gauzak. Bigarren taldea, meslariak. Bueno, Gabon, markatu horren saiotan gutxiko kostatzea igola prestatzea, baina hain ez egin urduritasuna gatik edo... Bueno, gure asmoa zen, hasiera baten, hemen agurra egitea horre nahiko modan jarri den txikilikoatren abesti egin edo. Baina, azten zehar egin ligan saiatzen, eta teknikoki ejekuzio zaiz amarreko azan. Pausoak eta ezian oso gure neurriko. Azkenen beste kanta ezagun batekin nahiko dugu agurra. Zuetako gazte izatea jutzen iotenek ezagutuko bezu, bestek igual ez da inbeste, baina bueno. Orduan, organo txoa probatzen egin ez, ez da bil horre behar barrako argindarra ematen badu dugu, ez da egin. ¡Cárate, Juanjo! Etorri zaigu txapel bila gaztetxera. Hirugarren ez jantziz neskatxak liluratzera. Baina txapela zuretzako ez da horren beharrezkoa. Lehendik badezuta horreko kaskoa. Zeratzoa. Se joan da beldurrez Washingtonera. La suplente kaskarra fitxatu ditu gainera.
asmoako bidea guztiz irikita. Xuere joan da zaindu asmo zestarria. Bere ordez naiz baden bandido pare berria. Bilidekita usueren faltan triste dago herria. Biak batera jutea ze susmagarria. Eta muruari ondorengo atakea. Izan bien artean norrote da alkatea. Aditu geitza bioiek ikusiz nahi nuke esatea. Arren konpondu zuen zoko atea. Ina jantzita hortxe da Antxon Pekua. Baletean aurkitu omen duen lelekua. Kandere ino elilasa dago ilusioz beteta. Garko ingatuko duet txotxan. Zengo dute. Eta gintzekin Mr. Anderk ere jeta. Gabiriko odola hori ez da berriketa. Nezazte txea duen gaztelua hemen aizaran zazu. Koroari gabeko erregea atxun. Zeko noski gu iruron aurkezpena. Amestaria gena hori da gure izena. Amestea da gure helburua eta amestea.